Jainkoak egun ondeizula dizkide. Apostoluen gultunetako mezua Garizuman. Zenbait apostoluren idazkiak iritsi zaizkigu zorionez, itun berriko dokumentuen artean. San Paulorenak ditugu gehienak. Gainerakoak, San Pedrorenak, San Joanenak, Santiagorena, San Judarena, eta judu jatorriko kristauentzat, hebrearrentzat, idatzitakoak dira. Oso garrantzitsua dira guretzat. Jesusen misterioa sakonago hausnartzen da ezagutzen laguntzen digutelako, eta Jesusengan kristau dugun fedea adierazten. Urte osoko igandeetan entzun ditzakegu apostoluren baten zatiak, bigarren irakurgaian. Garizumarako zatiak arreta bereziz aukeratua dira. Paskorako prestagaitezen egiten diguten deia kontuan izanik, baita itunzarreko mezuaren nolabait islatzen dutelako. Ikus dezagun ze urteko igande hauetarako aukeratua direnak, San Pauloren gutunetik hartuak denak. Lehenengo iganderako erromatarrei egindakotik hartua. Kristauen fede aitorpen nagusia zein den oroitarazten digu. Entzun. Zeure ahoz aitortzen baduzu Jesus jauna dela, eta zure bihotzean sinesten baduzu jainkoak hilen artetik piztu zuela, salbatuko zara. Zeren bihotzez sinesten duena, zuzentzat hartzen baitu jainkoak, eta ahoz aitortzen duena salbatu egiten da. Sinistean nagusiki uste ona konfiantza Jesusengan jartzea da. Ta horrek Jesusekin bat egitera garamatza. Hortik datorkigu salbamena, hau da, jainkoak gu adiskidetzat hartzea eta betiko biziaraztea. Bigarren iganderako Filipoarrei egindako gutunetik hartua da. Kristorengan sinesteak eta harekin bat egini bizitzea guregan nolako aldaketa eta eraberritzea gertarazten duen adierazten digu. Asko dira, Kristoren gurutzearen etsai bezala bizi direnak. Horrelakoen azkena hondamendia da. Gu ordea, zeruko hiritar gara eta handik itxaro dugu salbatzailea, Jesu Kristo jauna. Hark antzaldatuko du gure gorputz ezerezau, bere gorputz aintzatsuaren irudiko eginez. Ona adiskide, paskotan bizkortuko eta sendotuko zaigun itxaropena. Kristoren gorputz aintzatsuaren irudi izatekoa betiera. Hirugarren iganderako Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Egiptoko morrontzatik askatu ondoren Israeldarrak Moise gidari zutela basamortuan barna egin zuten ibilaldi luzean izandako zenbait gertaera oroitarazten digu. Nola igaro ziren itsasogorrian zehar, nola eman zien jainkoa janaria basamortuan, nola edan zuten ura arkaitzetik, arkaitzura Kristoren irudizela dio San Paulok, hau da, jainkoa nolako maitasunez zaindu zituen toki bakarti hartan. Hala ere, asko eta asko ez hitzaion atsegin izan jainkoari, esker txarreko eta bihurri izan zen, eta ikasbide hau ateratzen du San Paulok hortik. Gauz hauek, guretzat ikasbide izateko gertatu ziren, gaiztakeriarik irrika ez dezagun, haiek irrikatu zuten bezala. Garizumako basamortua igarotzen ari gara adiskide. Jainkoaren hitza onartzen, harentzat deleial izaten eta harekin eskerroneko izaten saiatu beharra dugu, Pasko jaiak Kristoren salbamen egintzan parte hartu ahal izateko. Laugarren iganderako, Korintoarrei egindako bigarren gutunetik hartua da zatia. Jainkoak egiten digun dei ozena da, eta liluragarria, oroitarazten digu apostoluak. Ona zer dioen? Kristorena, dena sorkari berri da. Zaharrarenak egin du, berria sortu da. Hau guztia jainkoa gandi dator. Kristoren bitartez berekin adiskidetu bai gaitu. Izan ere, jainkoari zen Kristogan mundua berekin adiskidetzen. Gizon emakumeei pekatuen kontua eskatu gabe. Kristoren izenean eskatzen dizuegu. Adiskidetu zaitezte jainkoarekin.
Pekatuarekin zerikusirik izan ez zuen ura, Jesus jauna, jainkoa gugatik pekatuarekin bat egin zuen. Guk haren bitartez jainkoaren salbamena iritsi genezan. Pentsa ezinekoa gertatze zaigu egia miresgarri hau. Jesus pekatuarekin bat egin izana. Pekatariokin horretaraino solidarizatua. Eta bere gorputza, bere giza izatea, heriotzaraino eramatea, gure pekatari izatea ezabatzeko. Jainkoak adiskidetzat argintzan. Izugarria, liguragarria, etengabe eskertu beharrekoa. Jesusen jarrera hartzeko grazia eskatu behar dugu etengabe, jainkoaren adiskidetasunean bizitzeko. 5. iganderako Filipo Rei egindako gutuneko beste zati hau. Indar handiz eta sutsuki erakusten digu San Paulok zer aurkitu duen Jesusengan, zein maite mindua dagoen hartaz, eta zein helburu nagusi duen. Entzun. Nere ustez ez du ezerk deus ere balio, Kristo Jesus nere jauna ezagutzearen neurrigabeko ondasunaren aldean. Kristogatik dena galdu nuen, eta dena zaborraren pareko jotzen dut, ura irabaztearren. Eta harekin bat eginda bizitzearren. Kristo ezagutu nahi dut. Haren piztueraren indarra neuregan sumatu. Eta haren ekeetan partaide izan, haren antzeko bihurtu eriotzan. Piztueran ere parte izango dudan itxaropenez. Izango alginatekegu gauza, beste horren beste sentitzeko, amesteko eta bizitzeko. Ez du ezerk deus ere balio Kristo ezagutzearen. Harekin bat egitearen ondasun izugarriaren aurrean. Pentsa adiskide. Izan igande eta aste ona.